harritu zaitut. Nola esan, nola adierazi, ni nintzen bakarrik. Haukuk hau handik eta mendikan ikusi zaituta, zu bakarrik zinen bere bilaundi hartara sartzen. Ez zegoen inor barruan, baina hau berdin da. Norbait itxoiten hariko zinen, baina norbait hori ni ez nintzelakoan. Ziur nago bestela zergaitikan, atzo arratsean ez zenidan deitu zergaitikan. Esplika iezadazu ilun daurretik, ilun daurretik, ilun daurretik. Bestela zergaitikan, atzo arratsean ez zenidan deitu